Eta lehen itzuli honen azken metroak burutzen, esan bezala Liernin leku ona dugu orain momentu honetan lasterketa buruan. Berrizko lasterketa honetan, beste batzutan ere podiumaren gorenean izan dugun txirrindularia. Horrek ikusten dugu jadanik lau emakumeak, lau bost emakumeak jadanik azken metroak burutzen. Hemen lasterketa burua orain. Irunen eta hogeita aldeko garekin espiaretan gora Lierni lekuna Bizkaia Durango taldeko txirrindularia, elite mailako txirrindularia, lehen itzuliaren azken metroak burutzen. Iaz ere, ziklokros honetan, podiumean izan genuen txirrindularia, aurten ere lasterketan, lasterketa buruan dihoana. Venga, saioa, venga, aupa. Aupa, bigarren tokian 374 lepokoarekin Saloa Trebilla dugu orain helmugatik igaroko dena lehen itzulia bukatuta. Venga, opa, venga. Vamos, vamos, vamos. Una pausa.